ongetorri, ongetorri, joe. Kaixo, gaur ekartzen zut, barkatu. Gaur ekartzen zut joku bat, pixkat, arraroa, eta... ezakit nola eskribitu. Jokuan titulua I am bread da. Eta euskeraz esan nahi du ogia naiz esan nahi du. Bueno, guazen astea ez? Ose, prest zaudete? Ni ez. Joku hontan, tostada bat izango gea. Gure helburua da, tostagailura iristea eta tostada goxo bat bihurtzea. Orduan, horretako, mugitzen joan behar dugu, tostagailura iritsi arte. Ai, ama, tio! Ikuste zute hor fonduan tostagailua? Horra iritsi bergea. Guazen. Oi! Vale. Pentsatuko zute, hau erresa da. Bino, karo, kontuan izan bertzute, ai ama. Kontuan izan bertzute urrengoa, bale? Mapan zehar dauden gauza gehienak tostada zikintzen dute. Ikuste zute hor goian dagoen berri eta hoi? Ez dugu nahi tostada zikin bat bazkaldu, ezta? Bueno, tostada iritsi berdu, alik eta garbien tostagailura. Prest zaudete. Arazoa da, enaola bate oitua. Ai ama, bino, tapa pegatu zait? Arazoa da, enaola bate oitua mandoakin ibiltzen, eta orduan, asko komplikatzen zait, nahi, gauza. Teklatu eta txaguakin jolastu zaitezkete, bino, ez dizut bat errekomendatzen. Ez da, ez da bat errekomendagarria. Ze... konturatu zazte, kontzentratzen nahi zorren beste jolasten ezin dutela itzein. A ver, apuestu... Ai, amatxeto maitea. Ai ama. Igo. Ez da bat erreixa, Ez da bat erreixa. Berri saiatuko gea, benga, guazen. Benga, oaingoan bai, Bigarren saiakera. Guazen. Nik uste igual musikan ritmora balde imanoa zeo zer lortu dezaketela. Hello, it's me. Hai, amatxito! I was wondering if after all Amatxito! Zap. Right. Uy. Venga, motel. Berriz. Gente, eske, benetan, ez dela bat erreixa, bino ai ama, bino zeinakin du joku hau, benetan, pero a ver,